Ostiral astronomikontan, beti bezala, hasiko gea efemerideak aipatzen. Ikusiko dugu urtarrilaren zehar egongo dan zerua. Ikusiko diren konstelazioak, ilargiaren faseak eta planeten egoera. Gero, aipatuko dugu Foucaulten penduloa. Orain urtarrilan, egingo ditu 175 urte Foucaulten esperimentuarena. Jarrizun bari zen pendulo bat, eta pendulo horrek erakusten digu lurrak bueltak ematen ditula bere buruari. Orduan azalduko dugu pixkat zer dan pendulo hori eta nola funtzionatzen duen. Aipatuko dugu perihelioa ere. Orain naiz eta neguan egon, hemen ipar hemisferioan lurra eguzkitik gertuago dago. Orduan, aipatuko dugu pixkat guzti hau. Ikusiko ditugu ere departamentuko kideek egin dituzten azkenengo astroargazkiak eta amaituko dugu, azkenengo egun hauetan azaldu dien astronomiari buruzko berriak komentatzen. Guzti honei buruz jakin nahi baldin baduzute, etor zaitezte abenduaren 18an arratsaldeko 7 orritan Arantzadeko egoitzara, Zorroaga gainean. Espero zaituztegu.